Emakumeen kontrako indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna da gaur eta ohikoa den moduan hainbat ekitaldi antolatu dira ostegun honetan Euskal Herriko udalerri eta hirietan. Euskal Herriko mugimendu feministak gogorarazi du 2021. Urtean gora egin dutela emakumeen eta LGTBI+ kolektiboaren aurkako erasoek. Hori dela eta autodefentsa feminista antolatu baten aldeko aldarria egin dute. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudioetatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Azaroak 25 ditu gaur, osteguna da, eta gaurko egunean indarkeria matxista jazan duen emakume bat etxetik kaleratzeko prozesua abiatu da Abusun. Goizeko lehen orduan bertaratu da Ertzaintza Abusuko auzora, etxe kaleratzea gelditzeko hitzordua baino ordu eta erdi lehenago. Babesa ematera doan jende gehiena heltzear zela. Arrabotsa sortu du auziak, izan ere Joakiri etxe bizitza kenduko diote, hari tratu txarrak emateagatik kondenatutako gizonari emateko. Emakumearen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean. Eta Mabet Menbou hiltzeaz akusatutako gizona erruduntzat jo du Bizkaiko probintzia auzitegiak. Horrez gain, emazteari tratu txarrak emateagatik eta hilketa burutu ostean bi alabak etxean abandonatuta usteagatik errudun jo dute. Akusazioek eta fiskaltzak 54 urteko espetxealdia eskatu dute hiltzailearentzat. Biktimak 25 urte zituen. Epaileak erabakiko du zein zigor ezarri, baina frogatutzat eman dituzten delituak kontuan hartuta, aurreko zigor eskaerak moldatu eta 54 urteko espetxealdia galdegin dute fiskalak eta akusazio guztiek. Eta azaroaren 25 honetan bat egingo dugu Barakaldoko emakumeentzako aholku etxeko kidea den Mireia Zeizekin. Eguerdion, Mireia? Eguerdion. Lehenik eta behin esatea gaurko manifestazioak eta ekintzak antolatu dituzuela, baina baita ere bi egun barru larunbaterako emakumeen martxa ere antolatu duzuela indarkeriaren aurka. Bai, aurten 22. martxa izango da, erantzunak eta erresistentzia lelopean antolatu dugu martxa hau, eta berriz ere ezkerraldeko kaletara aterako gara indarkeria matxistaren kontra borrokatzeko eta salatzeko indarkeria anitz pairatzen ditugula emakumeok, ezta? Eta horren kontra joateko errekurtsoak behar ditugula, eta horiek exigituko ditugu eta salatuko dugu noski ere dagoen errekurtso falta ere indarkeria matxistaren kontra joateko. Indarkeria anitz, aipatu duzun bezalaze, zein da egoeraz egiten duzuen irakurketa, zer da utz egiten ari dena? Bueno, alde batetik aurrera egin dugu, ezta? Mugimendu feminista aurrera egin du eta gauza asko lortu dira, baina oraindik ere lan asko geratzen da egiteko eta nabaritzen dugula instituzioen partetik bakarrik dagoela hitz onak eta propaganda efektiboak, baina gero horren atzean ez dagoela ezer. Orduan, mugimendu feministatik antolatu behar gara eta saiatu behar gara kalera irteten eta erantzunak emoten eta elkarrekin denak batuta errekurtso gehiago eta benetazko neurriak ezartzea indarkeria matxistaren kontra borrokatzeko, bestela ezinezkoa izango da. Gaur aldarrikapenerako eguna, baina lanean jarraitzeko egunak dira urteko egun guztiak, ezta? Barakaldoko emakumeentzako aholku etxean egiten duzuen lana, zein da ildo horretan? Lehenik eta behin argitan talde feminista bat da, mugimendu feministan parte hartzen dugu kolektibo bezala, eta badaukagu tresna oso berezi bat errealitatea ezagutzeko, ezta? Informazio zentru bat daukagu, non emakumeak
heltzen diren informazioaren bila. Eta horiek ematen digu aukera emakumeen egoera realitatea ezagutzeko, ezta? Etortzen dira aholkularitza juridikoa, psikologikoa, gizarte prestazioen buruzko aholkularitza ezagutzera, eta horretarako, eta hori ere feedback antzeko moduko bat da, ezta? Haiek guk ematen diogu informazioa eta haiek ere eskaintzen digute, eta ezagutzen dugu zenolako errealitatea bizitzen duten emakumeak gure ingurunean, gure auzokideak, gure lagunak, eta ikusten dugu ere zenolako gabeziak dauden eta zenolako egoerak bizitzen dituzten emakumeak, ezta? Eta hitz egin dugu indarkeria matxista haunitz bizitzen ditugula, eta horren testiguak gara informazio zentroaren bitartez. Eta baita ere izango da elkartzeko gune bat, ezta? Konfiantzarazko zentro bat, eta bertan harremanak egiteko eta sakontzeko lekua. Hala da, hurbiltzen diren emakumeak gure babesa eta gure eskua daukate, eta guk eskaintzen diegu informazioa, informazioa azken finean boterea delako eta behar dugulako informazio hori gure egorei aurre egin ahal izateko. Eta gaurko egunean, azaroaren 25ean, indarkeria matxistaren aurkako egunean hain zuzen, berri batek azaldatu gaitu, goizean goiz, ezta, Bilboko auzo batean, ezta, abusun, etxegabetze bat gertatzen ari dela, eta hain zuzen indarkeria matxista pairatu duen emakume bat etxetik kaleratu nahi dutela. Bai, hau adibide argia da, zenolako indarkeria pairatzen ditugun emakumeak, indarkeria instituzionala, argi dago nori babesten dion sistemak, argi dago ez dela emakumeari, baizik eta erasotzaileari, eta hau adibide argia da, ezta hau indarkeria matxista instituzionala da, instituzioak eta administrazioaz ez gaitu babesten, eta hau salatu beharra dago, hau lotsagarria da, emakumeak behar dugu babesa, behar dugu gizarte osoaren implikazioa, jendarteak erantzuen gindu eta begira zenolako erantzuna izan dugun administrazioaren partetik eta sistemaren partetik. Emakumeak bizitzen dugun indarkeria estrukturala da, sistema patriarkalaren ondorioa da, eta hor dugu adibide argia. Hau lotsagarria da, eta mugimendu feministaren aldetik erantzun bat eman behar dugu, kaleak hartu behar ditugu, eta hau ozen salatu behar dugu, hau ez da onargarria eta lotsagarria da. Eta salaketaz gain, zein beste bide jarraitu beharko da indarkeria mota guzti honen aurrean erantzuteko? Bueno, hezkuntzan lan egitea oinarrizkoa da, oinarrituta berdintasunean, aniztasunean, aukera berdinak izateko hezkuntza bat behar dugu indarkeria matxistaren aurka borrokatzeko, eta azkenean hori da garrantzitsuena, hezkuntzatik hasi txikitatik, berdintasunean, aniztasunean eta errespetuan estea gure txikitxoak gizarte berdinzaleago bat lortu ahal izateko eta sistema patriarkal honekin bukatu ahal izateko, ze hau da indarkeria matxistaren oinarria, eta sistemak justifikatzen eta legitimatzen du emakumeen aurkako indarkeria. Mireia, mezu horrekin gelituko gara, eskerrik asko, Argitan talde feministako kidea gurean izateagatik. Eskerrik asko zuei. Eta bestelako lerroburuak ere gaurkoan, Eusko Jaurlaritzak azkenean Auzitegi Goreneran helegitea aurkeztuko du, COVID-19 ziurtagiriaren ezartzea eskatzeko. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak uko egin badio ere dokumentu honen aplikazioari buruzko irizpide komun bat ezartzeko legea aldatzeari,
Eta atzo Lurralde Arteko Osasun Kontseiluak neurri berririk hartu ez bazuen ere, Eusko Jaurlaritzak agortu egingo ditu COVID ziurtagiria ezartzeko aukera guztiak. Izan ere, birusaren transmisioari eusten laguntzeko duen neurritzat jotzen baitu. Eusko Jaurlaritzako zerbitzu juridikoek argudiatu dute horrelako neurri bat beharrezkoa dela birusaren transmisio komunitarioko olatu berri bat eteten laguntzeko. Bestalde 40 urtez gorakoei, adinekoei eta zaurgarriei 3. dosia lehenbailehen ematea eskatu du Europak. Ursula von der Leyen, Europako Batzordeko presidenteak adierazi duenez, pandemia kontrolatzeko txertaketa areagotu behar da argi eta garbi. Horretarako oraindik immunizazioaren aurka dagoen biztanleria konbentzitzea espero du buruzagiak. Adintarte guztietan COVID-19 aurkako babesa areagotu behar dela adierazi du. Gaur egun mundu osoko koronavirus kasuen bi herenak Europan hautematen dira. Eta hezkuntza arloan ikastolek eta kontseiluak Kataluniako murgiltze ereduaren aurkako epaia gaitzetsi egin dute. Kataluniako hezkuntza sistemako murgiltze ereduaren aurka, Espainiako Auzitegi Gorenak emandako epaia argudiatu du ikastolen elkarteak esan bezala adierazi duenez, Euskal Autonomia Erkidegoko hezkuntza sistemaren lege berriak murgiltze eredua jasotzea eta hezkuntza ereduak indargabetzea premiazkoa da. Euskalgintzaren Kontseiluak erabakia oso larritzat jo du eta oinarri juridikorik ez duela iritzi du. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak lasaitasunerako mezua bidali du eta egungo eredua ez dagoela zalantzan esan du. Eta gaur egin da Madrilgo Aurrekontu Orokorrak onartzeko azken bozketa, kontuak babestea ziurtatuta zegoen Euskal Herria Bilduren eta Eskerra Republikanaren babestarekin. Inigo Aduriz kazetaria aurrekontuen babesaren gaineko analizia egin du Bart Gakoak saioan. Orain dela hilabete bat ez zegoen hain garbi gehiengo hori gobernuak lortuko zuenik, eta azkenean gehiengo hori gainditu du eta gainera eroso gainditu du, ez? Momentu honetan 182 bozka dauzka, ziurtatuta, 176 dira diputatuen kongresuan dagoen gehiengo absolutua, eta momentuz 182 ditu, naiz eta gehikuntza horretan ez dugun sartu EAJ, ez? Lehenengo bozkaketetan EAJ ere gobernuaren interesen alde bozkatzen ari da, ez? Badirudi azkenean, gobernuaren bazkideek, eskerrakoek eta esaten ziguten gobernuak normalean azkeneko minutuan egiten dituela negoziaketak eta aurten ere berriro horrela gertatu da, ez? Egia da, mahai gainean jarri dutena, bazkide hauek mahai gainean jarri dutena, bai Eskerrak, bai EH Bilduk, bai Konpromisek eta baita beste alderdiek ere, da gobernuak hartu dituen konpromezuak bete behar dituela, ez? Orain arte legegintzaldian zehar askotan lortu dituen akordioak ez ditu oraindik bete, ez? Eta hor ditugu adibidez Mozal legearen bertan bera uste hori, edota Rajoyren lan reforma hori baita ere bertan bera ustearena, ez? Hor daude konpromezu batzuk eta bazkideek hori lehen etxiko dituzte datozen hilabetetan. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei dagokionean, Eusko Jaurlaritzak eta Euskal Herria Bilduk negoziatzen jarraituko dute. Koalizioaren mahai politikoak astelehenean erabaki zuen gobernuari beste proposamen bat aurkeztea, Pedro Azpiazu Ogasun Sailburuak eginiko kontraeskaintzari erantzuteko. Euskal Herria Bilduko eledun den Maialen Iriarteren arabera, arlo ekonomikoan aurrera egiteko aukera izan arren, neurri politikoetan motz geratu zen sailburua. Hala, koalizioko kideek adierazi dute akordiorik onena lortzeko lanean jarraituko dutela. ELA sindikatua 15. kongresua ospatzen ari da eta gehiengo handiz onartu dute kudeak eta txostena. Gaur berretzi dute Mintxen Lakuntza idazkari nagusi karguan. Urte hauetan ELAren afiliatu kopurua handitu egin dela nabarmendu du eta greben zein zerbitzu juridikoen eraginkortasuna goratu. Era berean kritiko mintzatu da ezkerreko Euskal Alderdien gainean.
Egin beharreko aldaketak edo ez dira egin, edo parzialki egin dira. Eta argi dagoena da, ez dagoela eraldaketarako agendarik. Ela ez da geldirik geratuko, ez gara isilik geratuko. Elak eraldaketa defendatzen du. Eraldaketa soziala, eraldaketa sozialista, feminista, ekologista eta demokratikoaren alde. Eta gaurkoan ere, Garbiñe Aranburu, LAB sindikatuko idazkari nagusiak hitza hartu du, ELA sindikatuko 15. kongresu hartan, eta bi sindikatuen arteko berdintasunean jarri nahi izan du fokua. Eta ELA sindikatu desberdina gara, estrategia desberdinak dauzkagu, baina era berean ere amankomunean asko daukagula iruditzen zaigu, ez? Amankomunean daukagu kapitala eta bizitzaren arteko talka ezaugarritzen degula termino beretsuetan. Eraldaketa sozialaren aldeko apustua egiten dugula. Era berean kontrabotere sindikalgintzaren aldeko apustu argi bat egiten dugu. Langileon indarra dugun greba eta mobilizazio gaitasunean dagoela defendatzen dugu. Grebak lantokietan, grebak sektoretan, eta baita konfluentzia momentuak bilatu eta greba orokorrak ere bai. Eta orain, ELAK ere Euskal Estatu bat aldarrikatzen du. Eta guk oso argi izan dugu eta oso argi esaten dugu. Ez dago bizitza duinik, ez dago euskal sozialismorik, ez dago feminismorik estatu egiturak izan gabe. Euskal Errepublika sozialista, feminista eta euskalduna da gure apustua. Asko dago jokoan, asko dago borrokatzeko eta asko dago irabazteko. Langileo lan eta bizi baldintzak hobetu nahi ditugu. Euskal Errepublika dugu hortzimugan esan bezala. Tubaktezeko langileen ordezkaritza bat Kadizera joan da, metalgintzako grebari beraien babesa agertzeko. Ixone Arretez Tubaktezeko langileak hartu du hitza eta elkartasuna adierazile langileei eta 4.500 euroko diru laguntza eskaini diete erresistentzia kutxarako. Aquí lo que hace falta es unión, da igual de qué sector seamos, da igual de qué país seamos. Aquí lo que hace falta es unión y organización, todos somos iguales, todos somos clase trabajadora. Y hay que decirles, basta ya, estamos hartas y os vamos a ganar. Eta autogintzako sektorean etenaldiak berriro ere. Landabengo Volkswagenek gutxienez 2 astez etengo du bere produkzioa. Erdi eroaleen txip hornidura falta tarteko, ekoizpena oraingoz azaroaren 29tik abenduaren 12 arte etengo dute. Baina 3. astea ere kolokan dagoela iragarri dute. Alfredo Morales, UGT lantegiko enpresa batzordeko presidenteak azaldu du egoera oso kezkagarria dela, izan ere txipen eskaziari lanik gabeko egunak eta diru sarrera gutxiago gehitu behar zaizkio. Eta kulturari atea irekiko diogu jarraian, eta horretarako ostegunero ia legez, Iratia Gerriazkoenaga aktoreak astebururako gomendioak ekarriko dizkigu. Eguerdion, Irati. Kaixo, eguerdion, Leire. Lehenik eta behin antzerkirako 2 gomendio dakartzazu gaurkoan. Lehena estreinaldi bat da, Donostian, hain zuzen H teatroaren azken lana. Hori da, bai, lubaki lainotzua da teatroaren azken lana eta azpeitian erakutsi zuten urrian, baina orain jari dira emanaldi, jendetsuagoak egiten, eta gaur eta bihar antzoki zaharrean, Donostiako antzoki zaharrean ikusteko aukera izango dugu arratsaldeko 7:00. Esan bezala hori teatroaren azken lana, ideia eta zuzendaritza teatroarena da, eta kanpo begiradan Simon Fuchsek lagundu du baita ere, beste batzutan bezala elkarlanean ibili direlako, eta antzeslen artean 3 antzeslen. Javier Barandiaran, Maren Basterretzea eta Miriam Martxante ditugu. Eta, proiektu honen helburua ere polita da, berez kontatzen dutena, edo, historian zehar gure arteko jakinduria bide desberdinetatik burutu da, ezta? Eta gehienetan batez Euskal Herrian, ahozko transmisioaren bitartez alkarri pasatu dizkiogu, ikuspegi desberdina, munduaren ikuspegiak, etikak eta barrez bakarrik praktikak, ez baita ere etika bat eta mundu ikuskera bat, eta hortan batez ere sakondu nahi dute antzeslan
honetan. Kaso guztietan transmisioan zer gertatzen da, belaunaldien arteko talka bat dagoela ere, apurketa horretan gauza batzuk joan egiten dira, beste batzuk etorri. Orduan, joan etorri, komunikazioaren joan etorri hori buruzko antzeslana ere bada. Ez da, berez estenan ikusiko duguna lehenengo eta behin, izenik gabeko gerra batean dagoen soldadu veterano bat, handago bakartuta, baina batean postari bat etorriko zaio gutun batekin, eta gutun horrek nolabait hankaz gora jarriko du bere mundua, ez da? Bakoitzaren bildurrak, bakoitzaren maitasuna begiratzeko era, eriotza begiratzeko era, frustrazioak horri buruzko antzeslana ere bada, eta beraz, esan bezala belaunaldien arteko talka hori ere aurkezten edo ikustarazten eta taularatzen duena. Antzoki zaharrean, asteburu honetan, gaur eta bihar, eta datorren astetik aurrera ere, abenduaren 2tik aurrera aukera izango dugu sopelan ikusteko, Kurtsio Kultur etxean berri zen abenduaren 11an, eta hortik aurrera ere eukingo dituzte beste emanaldi batzuk, Markinan, adibidez, abenduaren 12an. Eta beste estreinu bat ere bada, ez? Formol konpainiaren album antzeslana hain zuzen, zertan datza? Hori da, Formol laborategiko kideek ere esatuten eurek euren belaunaldiari buruzko antzeslan egin dutela. Ez da horregatik polita iruzait biak ekartzea, azkenean ikusten dugulako, talde veteranoago bat, talde barri bat, baina belaunaldien inguruko kontakizunekin, ez da, eta kontakizun desberdinekin jakina bakoitza beretik hori da politena. Formol laborategiko kideak dira Edurne Azkarate, Intzalkain eta Mikel Ibarguren, eta eurek sortutako antzeslana da hau, Azpeitiko antzerki topaketetan egin zuten horlako lehenengo erakustaldi bat urrian, eta orain ekartzen dituzte emanaldi gehiago. Euren ustetan edo euren elkarrizketetan eta adierazi duten, zintzotasun ariketa bat egin nahi izan dute, hau da, geruzak kendu, personajeen geruzak kendu eta sakonera iritzi. Eta behingoz, horiek esate duten bezala, gaztei buruzko edo gazteen belaunaldi buruzko antzeslan bat egin gazteek zuzendua. Edurne Azkaratek lehenengo zuzentzen duen lana da, berak ere esana da, azkenan gustora sentitu dela, horregaitik ez da euren taldearen barruan egindako zerbait dela. Orduan, bi pertsonaia ikusiko ditugu, album antzeslan honetan, bata motziladuna, beste bat kaskoduna, baina bi daude arrainontzi baten barruan. Orduan, arrainontzi horretatik ezin dira urten, eta nolabait euren gatazka izelan aurre egiten dien erakutzen nahi duten. Askotan, antzerkietan gertatzen da, edo lako antzeslanetan da, gatazka sortzen dela personaje batek bestearekin hitz egiten duena, ez da, bi personajeen artean gertatzen dela gatazka. Eurek azaleratzen edo antzesten duten honetan, gatazkak euren barruan daudela, agertu nahi dute euren barruan edo arrainontzi kanpoan, baina ez hainbeste personajeen artean, ez da. Musikari ere edo garrantzia eman diote, musika berak dramaturgia handia daukala esan dute, eta entzunari izango ditugula baita ere edozein motatako, ez bakarrik belaunaldi bateko musika, adibidez barrikada eta jartzutela, baina baten Karibe mix edo reggaetoia edo bestelako belaunaldiek entzun, dantzatu eta behar badak gero ostean kritikatu duten musikek ere izango dutela horre garrantzia edo izango dutela euren tokia. Orduan, abenduaren 3 datorren ostiralean Oñaten ikusteko aukera izango dugu, igandean Lesakan eta gero Durangon ere, eta Durangon Lesakaren baitan, abenduaren 6an. Eta hortik aurrera, Luzon, Oionen eta Usurbilen, badaukate agenda luzea Formol laborategikoek, beraz, animatzen zaituzten ikusten. Hori antzerkiari dagokionean, baina ikusentzunezkoek ere tokia izango dute asteburu honetan zehar, izan ere alde batetik dugu 44. Euskal Zine Bilera, eta baita ere elkartzinen nazioarteko largometraien lehiaketa hura. Hori da, bai, 44 Euskal Zine Bilera, Lekeition, eta joan den asteburuan eman zioten hasiera, baina igandera arte dituzte emanaldi eta baita ere topaketak. Euskal Zine Bilera, euskara hutsez egiten den ikusentzunezko jaialdi zaharrena da Euskal Herrian, azkenean helburu bezala, sinema sortu, euskal sinema partekatu eta euskal zinemagintza saretzea, izan dute hasieratik helburu bezala. Eta gaur adibidez, 7:30 sail ofizialeko filmen proiekzioa egingo dute, bihar 9:00etan, besteak beste Non dago Mikel filma emango dute, eta larun batean, egingo dute olako topaketa polit bat, ez dute, arratzaldez eguerdiko 12:00etan,
Lekeitioko kultur etxean, askue aretoan, eta topaketa honetako mugarriak bihurtu dira beti ikus-entzunezkotan jarduten duten emakume profesionalen lanak, ezta? Edo lan horiek ikustarazteko mugarria edo espazioa izan da. Eta oraingoan, hau da, larunbat honetan, sektorea sarituko dira, baina batez ere pelikulen banaketaz. Eta horretarako EHUko ikerlari eta Gaztibeltzako kide den Grasi Irigai izango dugu, Euskaltzalen Topaguneko Joana Olabarria eta Barton Filmseko Maria Jesus Diezota. Eta mai inguru hori moderatzen edo izango dugu Olatz Beobide, hemen elkarteko lehendakari kideari badena, eta gidoilaria, aktorea eta barrez, baina nik uste dute larunbateko hori oso polita izango dela eta interesgarria seguro. Eta zuk esan bezala, Leire, enkarterrietan egiten den zine jaialdia. Enkarterriak askotan pixka bat aztertuta geratzen dira hainbat zentzutan eta kulturan eta euskal kulturan ere, baina enkarzine honetan ere baditugu euskarazko filmak ikusgai astelehenean hasi zen, larunbatera arte dituzte emanaldiak, Zaiako zine antzokian, eta, hizkuntza ezberdinetan esan bezala, gaur bertan adibidez, 7:00 aurrera, film labur batzuk emango dituzte, eta horien artean Mikel Gurrearen heltzear. Eta bihar badago zita interesante bat baita ere, Estibalit Urresola Laudioarraren Polvo Somos filma emango dutelako. Polvo Somos 2020an SKE Fundazioak film labur onenari saria eman zion, 3.000 euroko saria euskal gidoi onenaren kategorian, eta 2020an Zinebin baita ere euskal film onenaren saria jaso zuen, eta ari da errekorrido bat egiten Zelanda zinemaldietan eta abar, eta 2021eko Goya sarietan ere fikziozko film labur onena ezteko hautagaitza horretan dago. Beraz, 7:00 aurrera bihar, Zaiako zine antzokian Estibalit Urresolaren filme hau ikusteko aukera izango dugu. Filmearen gaia edo, ane personaia Barcelonan bizi da, baina gertakari bat gertatzen da, aitonaren heriotza da, eta orduan bere herrira bueltatzen da. Eta herrian topo egiten du, bereziki tentsioa sortzen dion harreman batekin, da harreman horren protagonista da bere ahizpa, Irene kasu honetan, eta emakumeen arteko tirabirak azaleratzen dira batez ere filmean, eta bestelakoak ere, baina ez dut lan gauza gehiagorik esango, euskera eta gaztelera tartekatzen da filmean, elkarrizketetan, eta aukera baduzue joan ikusten. Hitzordu guzti horiek gordeta beraz, Irati Agirrazkoenaga, eskerrik asko gomendio guzti hauek emategatik. Eskerrik asko zuri. Eta ostegunero legez, badakizue hitzordua duzuela hemen, Hamaika Telebistan, arratsaldeko 8:00 eta 10:00 eta baita ere gaueko 10:00 musika zuzenean saioarekin. Gaurkoak zer ekarriko ote du, Koldo Otamendi dugu pantaiaren beste aldean, eguerdion? Eguerdion denei. Gaurkoan zein talde ezagutzeko aukera izango dugu? Gaurkoan 2 zaldi egitasmoa ezagutuko dugu, Donostian sortzen den musika egitasmo bat da, orain dela 6-7 urte bertsio akustikoak lantzeko asmoarekin, eta kaso honetan aitzakia da diskoa atera dutela bere kantu propioekin, Lozena izena du, eta dagoeneko kalean dago. Gainera esan beharra dago, bide nahiko luzetxoa duela, 7 urte inguruko ibilbidea, baina bere lehen estudioko lana dela horixe. Bai, alaxe da. Gauza da, 2 zaldi osatzen duten lehenengo bikoa, Gartxot eta Beñat, hasi ziren bertsioak egiten, talde ezagunen kantuak euskara ekarriz, eta gero pixkanaka hasi ziren beraien kantu propioak egitez. Orduan prozeso mantsoa izan da, lagun artekoa beti ere, talde handitu zuian da, gaur egun hiruko moduan taularatzen dira xierrarekin, saxofoia jotzen, eta laugarren kide bat ere bada taldean, Alberto, programazioak eta bisak kantuen ekoizpenak egiten duena, ez? Talde interesgarria, giro akustikoetan datoz, eta batez ere ahotsen lanketa da talde honetan aipagarriana iruditzen zaidana, ez? Nola lantzen dituzten ahotsak, ahots nagusia, azpi ahotsak, batzutan ere 3 ahotsetara kantatzen dute, eta musika instrumentuak hor badiren erren, gitarra eta pianoa nagusiki, ahotsetan oinarritzen da talde honen kantu gehienak. Ahots bereizgarri hori da, 2 zaldi taldearen bereizgarria esan bezala, eta gaur esan bezala arratsaldean musika zuzenean saioan, sakonean ezagutzeko parada izango dugu. Koldo Otamendi, eskerrik asko gurean izateagatik.
Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin gaurkoan Irene Larraza Etxepare Euskal Institutuko zuzendariarekin. Orain arte. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari, erizainari gaxoak. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, entzun zen behin Irulegin, entzun zen Oionen, entzun zen herri berrin. Ta gertatzear zena ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako, eta bada garaia erreka oso bat edateko. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko ez bada botilar dorik, eta ez badu uzten kantu bat. Egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Irene Larraza Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria. Eguerdion eta ongi etorria Hamaika Telebistara. Eguerdion, mila esker. Lehenik eta behin gaur azaroaren 25 delarik, ez, emakumeen aurkako indarkeriaren aurkako eguna, nazioarteko egun hori, zein mezu helaraziko nahiko zenuke gaurkoan? Bueno, nik usten dut begiak zabaldu behar ditugula, ez? Eta ikusi badagoela indarkeri hori, egunero dagoela, badagoela etxeetan, badagoela kaleetan. Ez duela izan behar batzuen kezka bakarrik, eta oro har indarkeriaren aurka agertu behar degula denok, baita ere modu orokorrago batean baita ere genero diskriminazioaren aurka, eta bueno, mugimendu feministakin lerratu beharko ginatekela honetan eta beste gauza askotan baita ere, ez? Asko daukagulako eskertzeko. 4 urte beteko dira urtarrilean, zuzen Etxepare Euskal Institutuko zuzendaria zarenetik. Urte hauetako balorazioa zein da? Bueno, azken 4 urteetako balorazio gizan ikusten dut, ni lantaldean hasieratik nago eta ikusi dudana sortu zenetik, evoluzio eta sendotze lan bat izan da, ez? Hasierak urtetan martxan jarri zuten eta forma eman zioten, lehendabiziko forma, eta gero ikusten dut pixkanaka helburuak findu ditugula, egiteko moduak sendotu ditugula, harremanak eta beste aldeko hemengo eta kanpoko eragilekin harremanak baita ere arindu ditugula, eta une honetan badaukagula helburu zehatz batzuk eta neurri zehatz bat daukan erakunde bat,
Eta baduela presentzia bat kanpoan, ez? Eta balio duela iruditzen zaigu gure hizkuntza eta kultura kanpoan erakusteko. Bai, kanpoan presentzia badu, hainbat egitasmo dituzue abian horretarako, eta horien adierazle da, ez, duela gutxi martxan jarritako egitasmo hori, ez? Flandria eta Euskadiko eragileak elkartu baitzineten, zer kontatu dezakezu horren gainean? Bueno, badira urte batzuk lan ildo berri bat abiatu genuela, izan ere 17an hausnarketa bat egin genuen, eta konturatu ginen, irakaskuntza mailan sare batzuetan gabiltza, unibertsitateetan eta euskaletxeetan eta beste, baina kulturekintzetan azkenean eragiten dugu puntualki hainbat tokitan. Badira jarduera batzuk urtero errepikatzen diranak, beste batzuk behin gertatzen diranak, eta ikusi genuena izan zen, garrantzia izan zitekeela, foko zehatz bat hartzea, eta adibidez urte beten buruan ekintza anitzak egitea jomuga horretan, ez, lurralde horretan. Eskoziakin hasi ginen, Quebec izan zen urrengoa, eta datorrena, 22rako, 23rako datorrena Flandria izango da. Eta horretarako, lehendabizi eragileak elkarre ezagutzea da gure lehendabiziko nahia. Alde batetik badirelako ekimenak guk zuzenean institutu bezala eragingo ditugunak, baina batez ere gure helburua bada elkar ezagutzea eta kulturgintzan dabiltzan horiek baita ere proposamenak egitea, ez? Eta lehendabiziko bisita haiek egin ziguten eta martxoaldean euskal taldea izango da ara joango geranak eta pentsatzen dugu hor maite min batzuk sortuko dirala, pentsatu nahi dugu edo behintzat aurreko esperientzia batzutan balaxi izan da. Pixkanaka beraz, esan duzu baita ere Quebecen badagoela proiektu bat, horixe aurreratuago dagoena, ez? 2020 urterako bazegoen prest, ez? Baina pandemiagatik bertan bera gelditu behar izan zen, baina aurten bai, aurten elkartu zarete, zer azaldu dezakezu? Bai, berez Flandriako espiritu bera jarraitza zuen egitasmoa zen, 19an etorri zen onuntza Quebeceko taldea, lanen hasi ginen, esan bezala 20an egitekoa zen eta zinezkoa izan zen, ez? Pixkanaka hainbat gauza atzeratu genituen, batzuk online egin, eta pena ematen du, ze benetan gauza hauek eta benetan elkar ezagutza sustatu nahi badegu, renuntzia handia da, ez? Gauza askotarako aurrez aurreko hori galtzea. Baina 21ko udan eta hasi ginen martxan jartzen, eta horren udazkenean bertan izan gera, lehendabiziko ekimenak egin ditugu, kongresu bat egin dugu, Euskalpen eta Pen Internazionalekin batera, Laval Unibertsitatean, literaturarekin eta zinearekin zerikusia duten ekimenak egin ditugu, aurten honezkero, eta beste batzuk finkatu ditugu ja, edo berreskuratu edo konprometitu ditugu 22ko, ez? Gure nahia zen egindako lana ez galtzea, ze eragile askorekin egin genuen lan hemenetan, eta, eraldatu da, gauza batzuk eraldatu dira, baten bat erori da, eta beste berri batzuk ere martxan jartzeko aukera izan dugu, beraz, 22an ikusiko duzue emaitza eta kontatuko dizuegu. Baina, ekimen eta lan hildo aldi berean, ez da, eta horietako bat baita ere bada Euskara ikasteko katedra bat martxan jartzea, datorren urterako, ez? Datorren urtera begira. Bai, hori da. Katedren sarea nazioartean hainbat tokitan dagoen estrategia bada, ez? Etxeparek euskera eta euskal kultura kanpora eramaten du batez ere edo euskaletxeetan eta batez ere diasporarentzat eta bestela unibertsitateetan. Eta orduan hor badaude irakurletzak euskera eta euskal kultura irakasteko, 35 bat, eta 9 katedra une honetan. Horietako 3 Europan, bat Argentinan eta 5 estatu batuetan. Eta orain Quebeceko proiektu dela eta pentsatu genuen interesgarria zela han ere beste bat sustatzea, ez? Berrikuntza soziala kulturaren bidez izango du gai nagusitzat. Irailean zabaldu nahiko genuke, 22an, eta horrekin batera, aurrez, atzeko urteetan egindako lanei esker, segurazko Galesen eta estatu batuetan beste bi zabalduko ditugu. Hoxe nahiko genuke, atzeratu zaizkigu, baina etorriko dira. Bestelako lan lerroak ere dituzue, Etxepare Euskal Institutuan, horietako bat da itzulpelgintza bultzatzea, ez? Eta adierazgarria, ez? Edo kuriosoa, Bernardo Atzagaren zinujolearen semea dagoneko japonieraz irakur daitekeela eta itzulpena egin duena saritua izan dela berriki. Bai, badaukagu sari bat, Etxepare Laboral Kutxa saria deitzen dioguna eta itzulpengintza saritzen du urtero. Euskeratik eta jatorriz euskeratik beste hizkuntza batera itzulitako lan bat saritzen du urtero, ez? Eta orain arte saritu diran lanak, bigarren aldiz da japonierazko lan bat saritzen deguna, ingleserara, katalanera, galizierara, ukrainierara, izan dira hainbat, eta urten Namikanekok eraman du, eta esan behar da, ez da bakarrik garrantzitsua bitxikeria, ez? Namikaneko, imaginatu dezakezuen bezala,
Andre zoragarria eta ezagutzeko modukoa da, euskeraz japoneratik itzultzen duena, baina gainera obra hau hautagai da Japoniako itzulpengintza sari nagusirako. Oroar, begiratu gabe 6 hizkuntzatik 6 hizkuntzara, ez? Eta aldez horretikan irabazitakoa da baita ere euskerazko itzulpen batekin. Beraz, horrek esan nahi du, eta editoriala Shikuisha oso garrantzitsua da baita ere. Beraz, lan neurrian baita ere, hortxe ez, bene-benetan ikusgarriak edo esanguratsua dira tokitara eramatea euskal literatura, gure egiteko da, bai. Beste egitasmoen artean ere, fokua jartzen duzue artean, ezta? Adibide bat da Parisen, Gonzalo Txillida, margolari donostiarraren lana ikusgai dagoela. Bai, artean, berez, egitasmo desberdinak ditugu disiplina guztietan, ez? Itzulpengintzan adibidez, laguntzen ditugu bestelako laginak, gure idazleek erakus dezaten nolakoa den bereien literatura, eta beste obra batzuk esaria bakarrik, ez? Eta artearekin, arte plastikoekin gauza bera gertatzen da. Baditugu proiektu batzuk zuzenean gure artistak ezagutarazteko eginak diranak, horietako bat da zabal egitasmoa, eta ekartzen ditugu bienaletako, eta esanguratsua dian arte erakustokietatik ona gonbidatzen ditugu ezagutu ezaten gure testu ingurua eta gure sortzaileen lana eta bar. Eta gero beste batzuk, hau bezalakoa, beste hemengo eragile batzukin batera sortzen dira, ez? Kasu honetan Bilboko Arte Ederretako Museoa, haiek badaukate langintza eder bat egiten ari dira Gonzalo Txillidaren lana berreskuratzen eta rebindikatzen neurri batean, ez ezaguna izan delako oso hemen. Eta, mendik 2 urtera edo erakusketa handi bat antolatuko dute museoan. Hori baino lehenago, proposatu zuten zirkuito bat, Cervantes Institutoetako hainbat egunetan, eta guk laguntza eman dugu baita ere egitasmo horretan, ez? Horrekin esan nahi dudana da, gure lan egiteko modu bat badela baita ere hemengo eragileekin, izan instituzionalak, izan bestelako eragileak, kultur eragileak, hoiei laguntzea kanpoan dituzten proiektu edo abenturatan, ez? Bultzada bat ematea baita ere hemengo egitasmoei. Euskara eta euskal kultura, ez, mundutik zehar edatzearen lan horretan, nola hartzen dute munduan zehar gurea den identitate hori? Zer nolako erantzunak jasotzen dituzue? Alde batetik ez gara pentsatzen dugun bezain ez ezagunak esango nuke. Herri bidaiaria gera, migratzailea izan dagoa ere bai. Gaur egun euskaldun asko dabil beste diaspora berri honetan, ez? Gure ikasleak, gure profesional asko, ikertzaileak, sortzaileak. Eta ez gara hain ez ezagunak. Egia da, gure lana instituto bezala, lehendabiziko mezua izan ohi da, esatea, existitzen gara, ez? Badago herri bat, Euskal Herrian, badagoen kultura identitate desberdin berezi gure bat, eta hizkuntza bat ere ezaugarri horiek eta dituena, ez? Orduan, batetik badago, gure hizkuntzak badaukala oso elementu erakargarri bat, ez? Misteri hori jatorriarena, zaharrena dela, eta bizirik iraun duela. Baina horrekin batera gustatzen zaigu transmititzea bizirik ez, baizik eta benetan erabilgarri den hizkuntza bat dela, ez? Ez dela museoan gordetzen dugun hizkuntza bat. Eta lan ikaragarria egiten ari garela eta egin behar dugula oraindik ere, hori egon dadin bizitzaren esfera guztietan eta erabili ezagun belaunaldi guztiek eta erabili ezagun euskarri guztietan eta bizirik dagon eremu horretan zer lan egiten ari den kontatzea horrek asko harritzen du jendea. Eta nola kontatu nortzu garen, ez? Zein eratara heltzea da erresena, ez dakit, lehen aipatu dituzu, ez? Artea, ez dakit, bide horretatik ote doen erantzuna. Nik usten dut, sortzaileak dira nor garen kontatzeko oso ahots autorizatuak, ez? Behar bada, batzutan erakundeak baino gehiago eta guzti horregatik, haiek dira protagonista, ez? Eta izan behar dute, gure iritziz, gure lanean. Euskararen irakaskuntza beste hildo batzutatik dijoa, ez? Eta hor bai bilatzen da prestigio akademiko bat, eta bilatzen da ikerketa mailan, eta baita ere egon dadin, eta kontuan hartu dezaten, ez? Baina bestela, kulturekintzetan eta abar, nik usten dut, nor garen hori beraien obraen bitartez kontatzea oso gauza interesgarria dela, ze sortzaileek batez ere galderak egiten dituzte. Eta galdera horien atzean gure kezkak, ero gure gatazkak, ero gure gaur egun bizi dugun guzti hori dago, ez? Eta gainera oso harremanetan daude beste tokietan beren buruei egiten diten galderekin. Ez gara hain desberdinak. Baina bai daukagu mundua ikusteko modu bat, eta daukagu toki bat munduan,
besteen desberdina dela, berezia delako, ez? Eta hizkuntza bat baita ere bakarra delako. Orduan, ardura handi bat daukagu, eta harro egon behar dugu besteen parean jarri gaitezkelako munduan, ez? Hori da, guk txikitasunean ez dugu sinisten, ez dugu neurketetan sinisten, ez? Eskulturari eta identitateari dagokionez. Pentsatzen dugu beste edonoren parean jarri gaitezkela, eta hortan saiatzen gara. Eta bide horretan euskara eta euskal kultura zabaltzaren bide horretan berebiziko garrantzia hartuko du euskal diasporak, ez? Harremanetan zaudete beraiekin, Bai, guk baditugu batez ere, gure harremana diasporarekin batez ere da euskararen irakaskuntzaren bitartez. Unibertsitateak aipatu ditut, munduan, 9 katedra ditugu, Leicester, espero dezagun 12, irakurletzak 35 bat dira, baina gero badira mundu osoan zehar 80 euskaletxe inguru urtero euskarako eskolak eskaintzen ari direnak, ez? Eta hor, urtero euskaletxeetan, badira, jende, 1.800 inguru ikasle, ez? Unibertsitateetan ere urtero, buelta hartan dabil, ez? Ikasle kopurua. Orduan, badaukagu harreman zuzen hori diasporarekin euskararen irakaskuntzaren bitartez. Eta gero, emozionalki, beste 11 gauzetan baita ere, ez? Askotan, kulturekin esanguratsuak martxan jartzen dituzte, eta hala badira, edo, hainbat ezaugarri badituzte, gure laguntza ere jasotzen dute. Lehen aipatu duzu, ez da, kanpoan egiten duzuen lan hori, nolabait hemen ere islatzen dela, baina hemen ere lan egiten duzue, euskararen edapenaren lan horretan, eta, galdera izango litzateke ez, nork jo dezakezuen gana, eta zenolako egitasmoak edo proiektuak dituzue abian. Hemen lana egin baino, hemengoentzat egiten dugu lana, ez? Gure lana beti kanpoan dago, ze, definizioa institutuarena azkenean da hemendik kanpora, ez? Gure Euskal Herritik kanpora eramatea euskal kultura eta hizkuntza, baina egia da gure hartzaile asko hemen daudela, gure hartzaile nagusiak hemen daudela, ez? Hainbatetan eta askotan lan egiten dugu zuzenean kanpoko eragileekin, izan erakundeak, izan institutuak, izan kulturguneak, izan jaialdiak, azokak, baina bagera zerbitzu bat neurri batean. Beraz, gure hemengo hartzaileak dira eragile horiek, zeinak hainbat proiektu ditzakete kanpora joateko, eta sortzaileak. Sortzaileen kasuan, mugikortasuna sustatzen dugu, itzulpengintza sustatzen dugu, eta horiek norgeran jakiteak kezkatzen gaitu. Hori izango litzateke guretzako oso gauza importante bat, ez? Badakit gero bestela, egunerokoan jende asko ez dula zehatz-mehatz jakingo zer dan institutua edo zer egiten duen, saiatzen gera kontatzen eta hemen ere hortan gabiltza, ez? Baina bai gehiago kezkatzen gaitu, zerbitzua ardezaketen horiek jakitean non gauden eta gugana etortzeak. Bai, adibidez, nahiko entzutetsua da, ez? Martxan jartzen duzuen ia urtero, Kimuak laburmetraien katalogo hori, ez? Bai, Kimuak da laburmetraien katalogo bat, hau ez dan sortu Etxepareren bitartez, baizik Etxeparek jaso zuen proiektu bat zen. Eta batez ere egiten duena da laburmetraien katalogo bat urtero, eta gero katalogo hori jaialdien esku utzi. Eta horrek ahalbidetzen ditu, emanaldi asko urtean zean nazioartean baita ere, ez? Eta ematen die, laburmetraiei bigarren bizitza bat oso importantea dena, ematen die auspoa sortzailei horretan jarraitzeko, askotan ematen die eskola gero luzemetrai batera salto egiteko, eta oso interesgarria dela iruditzen zaigu, ez? Eta hori bezala, beste jaialdi askotan eta azoketan eta euskal lehio txiki horiek eta sortzen ditugu baita ere, hortxe, lehio hortatikan ikusgai egon ditezen lanak, ez? Lan berriak eta bar. Azaldu duzunez, bere biziko lotura duzue kulturgintzarekin, kulturzaleekin, sortzaileekin ere, zenbaterainoko eragina izan du pandemiak zuen lanean? Haundia, ze, gure lana kanpoan dago, ez? Eta bidaiak murriztuta, gure lanaren, gure egiteko asko baita ere, murriztu egin dira edo egin ziren, ez? Usten dut danok eukikandula erreakzioaren erronka, ez? Horren azan, alde batetik zerbitzu administratiboak edo ematen ditugun heinean, horiek mantentzea eta ez etetea. Eta jarduerei dagokionean, kultur jarduerei dagokionean, batzuk erabaki genduen online mantentzea, beste batzuk atzeratzea, Quebeceko adibidearekin kasu,
Eta, bueno, hortxe, etzan arraixa izan, eta batez ere pena handia ematen dizu, ez? Ez gugatik, baizik, eta, bueno, sortzaile batzuk bat zeuden horren atzean, eta atzeratu edo, bueno, inoiz gutxitan, baina baten bat bertan bera ere gelditu zen, ez? Bueno, gutxi gora bera horiek berreskuratzen ari gera, eta gero asko ikasi dugu baita ere irakaskuntzan, ez? Hori izan zen sekulako erronka, meritu guztia irakaslek eta ikaslek dute, bai unibertsitateetan eta bai euskal etxeetan, ze horra arrapaladan online formakuntzara salto egin behar izan zuten, eta ikaragarri ondo erantzun zuten, ez? Baina, bueno, lan asko eginda, hor, bueno, baliabideak eta prestatu behar izan genituen altzan moduan, eta hasieran horrela erantzun genion, eta gero, bueno, pixkanaka badakigu hobeto tresna horiek eta formakuntza online hori nola bideratu. Eta segur asko, hor ikasi ditugun gauza batzuk, gordeko ditugu, jarraitzeko interesgarria dianak, ez? Eta iaz ere, pandemiaren testu inguru bete horretan 10 urte bete zituen Etxepare Euskal Institutuak, eta besteak beste baita ere aipatzeko ez eunik, Europar Batasuneko Kultur Institutuko nazionaleko sarean sartu dela institutua. Zenolako garrantzia du honek eta zenolako erronkak suposatzen ditu? Bera, berez eunik Bruselako horretan 2015-etik gaude. Eta urtetik urtera badira ekintza batzuk egiten ditugunak han Bruselan eta bar, eta Europako erakundeetatik gertu, ez? Liburu azoka bat, eta poesiari buruzko jaialdi bat, komikiari buruzko beste ekimen bat. Eta bai, Bruselako klaster horretan gaude. Egia da, eta hor beste Europako instituto batzuekin buruz buru egiten dugu lan, ez? Estatu mailan ere harremanak dauzkagu Kataluniako Llull institutuarekin, Gallegoenarekin, Cervantes institutuarekin, eta estrategiak elkarrekin egiten ditugu baita ere, azkenean helburua da, bakarrik ez goa sinora, mundua oso handia da, eta beti azkenean beste eragile batzuekin joatea interesgarria da. Etekin gehiago ateratzen digu, eta gure sortzaileek etekin handiago ateratzen diote, ez? Eta horregatik, Europako eunik horretan egotea da interesgarria, nik usten dut lanean besten parean gabiltzala, naiz eta egia den, eunik global, hau da, Europako institutoen demagun aginte daraman erakundean, horrez daukagu parte hartzerik ez degulako estatu bat ordezkatzen. Eta horregatik ez nahi dut batutan kultur diplomaziak eta kultur politikoa, diplomazia politikoak talka egiten dute. Eta hori da adibide bat. Datorren urtera begira edo datozen urtetara begira, Etxepare Institutuak zenolako erronkak ditu aurretik? Asko denak, ez? Baina, datorren urterako hain zuzen ere, alde batetik badaukagu zeregina barne lanari dagokionez, digitalizazioan eta gauza batzuk, prozesu batzuk eta modu arinagoan egin nahiko genituzke, eta horrek erronka bat suposatzen du, baita komunikazio digitalean baita ere, zeguke munduari kontatu nahi diogu egiten deguna, edo sortzaileek egiten dutena, eta guk ere mugak dauzkagu, orduan ondo pentsatu behar degunun eta nola, hortan ari gera batetik. Bestetik, irakaskuntzan betiko erronketaz aparte, hoxe, 3 katedra berri horiek, eta martxan jarri berri dugu irakurletza berri bat baita ere Georgian, Eurasian, eta oso proiektu polita da hori ere bai, kongresu bat ekarriko du datorren urtean. Eta oroar, Quebekekoa gauzatu behar dugu, Flandriakoa prestatu, eta batez ere indar berezia eman nahiko genieke 2 lan hildoi. Batetik arte plastikoetan aipatu dudan zabalegitasmo hori, artearen adituak eta ona ekartzekoa, eta bestetik itzulpengintza. Itzulpengintzan diru laguntzetaz aparte baditugu beste proiektu batzuk, Llull Katalanen institutuekin adibidez poeten itzulpengintza sustatzeko, edo itzultzaileak prestatzeko, euskara zuzenean itzuli esaten, mundukoak. Quebekekin beste proiektu badago horrekin lotuta, baina modu egiturazkoago batean nahiko genuke eta itzultzaien elkarterekin, jakina eta beste eragileekin horri bultzada berezi baten nahiko genioke. Bide luzea beraz oraindik ere adi, geldituko gara berrikuntza guzti horietan. Irene Larraza Etxepare Institutuko zuzendaria, mila esker Hamaika Telebistarako batartzeagatik. Nahi dezun erarte, zuei eskerrak. Eta tarte bat eta jarraian solasaldiari ekingo diogu, gaurkoan Iztar Castillo eta Mikel Albarezekin. Orain arte.
Behar bada galdetuko duzu, zer da ipuingarria? Zerk izan behar du ipuingarri? Liburuaren jaia dugu hori. Ipuinak hau eta belarriz belarri mugitu nahi ditugu. Eta asmo horrekin, haur eta gazte literaturarentzako unibertso txiki bat sortu dugu Iruñako Alde Zaharrean. Ipuinekin amesten duzuenok. Ipuinekin bizi zaretenok. Jakin mina duzuenok. Guztiok gonbidatzen zaituztegu parte hartzera. Liburuak esaldietatik eta marrazkietatik harago doaz. Bidaiak dira. Mundua. Eta jendea ulertzeko formulak. Eta partekatzen direnean. Esperientzia kolektibo berdingabea da. Guk zuekin ospatu nahi dugu ipuinaren jaia. Eta azaroaren 4tik 7 11 aukera izango ditugu. Tailerrak. Kontaketak. Liburu aurkezpenak. Aholkularitza. Eta sorpresa ugari. Badator udazkena. Eta harekin liburuaren jaia. Zatoz, ipuingarria izango da. Azaro hasieran, lehenengo asteburu hortan, ospatu genuen jaialdia da, liburuaren festa ditu genion. Gure helburua zen, Iruñarrian unibertso txiki bat sortzea, haur eta gazte literatura horri emateko, espazio bat eta jendearen aurrean ikusarazteko. Ze handitzetan eskolan edo liburutegietan gelditzen da aur eta gazte literatura hau, eta guk nahi genuen, hiriaren parte izatea, Eta, bueno, 4 egunez ibili ginen, Kondestableen eskolekin eta geltokin publiko anitzago batekin, eta iazki izan da esperientzia bat oso ederra, eta zerbaiten hasiera, eta hori ere polita da. Azkenean etorri ziren ipuinez berdinen egileak, eta ederra da ze egileak etortzen direnean ohartzen zara liburuaren atzean zenbat gauza dauden. Eta guretako ere garrantzitsua zen ikustea zergatik, nola, ze prozesu egon den ipuinaren atzean edo liburuaren atzean, eta azkenean ere garrantzia eman nahi genion Euskal Herrian, Euskal Komunitatean pertsona unitz daude, ipuinen alde, ahozkotasunaren alde, ilustrazioaren alde lanean egunik egun. Eta handitzetan kontzientzia hartzen dugunean zer dagoen gibelian, askoz ere gehiago baloratzen ditugu gauzak, Eta hori ere, hortarako ere espazio bat utzi nahi izan genion gure jaialdi hortan liburuari. Irudiaren munduan bizi gara gaur egun, eta batzuetan ere ofizio bakoitzak jakin behar du kokatzen garaian garaiko errealitatean, Guk kontatzerako orduan ez ditugu normalean liburuak erabiltzen, baina sinpleki bi konturengatik. Liburu ilustratuak eskola guztietan erabiltzen direlako, beraz handitzen gure papera ere bada erabiltzen ez den hori edo gutxien ikusten den horri fokoa jartzea. Baina bertze alde batetik kontziente gara ze garaitan bizi garen eta batez ere horregatik dire garrantzitsuak batzutan formakuntzak, Ze materiala erabili behar balin baduzu, erabili ezazu ongi. Eta gertatzen den algunekin zoragarria da, ze nik uste dut ilustratzaileek bilatu dutela espazio bat zeinetan landu dezaketen handitz bere lana, eta gaina baloratua izango den ze gaur egun bada. Orduan, orain gure papera da ohartzea ilustratzaile baten marrazkien atzean badagoela istorio bat, ez direla marrazki simple batzuk, edo adibidez, lehengo ipuinetan zegoen testu bat eta testuan agertzen zen eszena bat zehatz-mehatz agertzen zen marrazkian, gaur egun ez. Orduan, aurrei, nire ustez, eta helduei eta nerabei erakutsi behar diegu liburu hartzen eta ikusten zer dagoen. Eta hori lan bat da, hori ez da bapatean egiten, hortanko behar da denbora hartu, ipuin hartu, aztertu, koloreak, zergatik kolore hauek, zergatik forma hauek. Eta hori lortzen dugunean, lortzen dugu bertze unibertso batera salto egitea, Eta historia bertze magnitude batean ulertzea. Orduan, nire ustez, gaur egun badugula olako aukera hain material honakin lan egiteko, horrei ere eskaini behar dugu zaunditzetan, nik ez dut alako TikTokik ez ezer, baina ikusi izan ditut, 30 segunduan, eta Instagramen edo superraiskar pasatzen ditugu irudiak. Eta irudi bakoitzaren atzean badago zerbait, orduan akaso erakutsi behar diego aurrei erraten. Ados, irudiekin gozatu nahi duzue munduaz, ongi, baina ikusi irudia, ez zazu pasa. Eta orduan, hori ere garrantzitsua da, eta ipuinak badute orain hortarako aukera, eta gaina erritmo bat askoz ere goxoagoa, ze azkenaldean gure gizartea haina azkardoa, gu ere ez gaudela bat ere sinkronizatuak, ze ez da normala gizartea haina azkarri batea eta gu haina azkarri biltzea, Orduan, ipuinak ere badira, gure egoeran...
Behar bada galdetuko duzu, zer da ipuingarria? Zerk izan behar du ipuingarri? Eta egunero legez solasaldiari ekingo diogu eta gaurko solaskideak dira alde batetik Mikel Alvarez, kaixo, eta Izar Castillo aldatu zarete eta liatu egin naiz. Bueno, lehenik eta behin azaroaren 25 dugu gaur, emakumeen aurkako indarkeriarekin amaitzeko eguna, eta berri batekin lotuko dugu gaurko solasaldia, izan ere gaur goizean goizetik etxegabetze bat izan da, abusun, eta hain zuzen indarkeria matxista pairatu duen emakume bat desjabetu dute. Bertan egon zara, Mikel, azken ordukoa izango duzu? Bai, badirudi etxea, emakume azkenean etxetik kaleratu dutela, baina alternatiba bat bilatu diotela, baina etxe kaleratze bat izan da bere horretan. Eta hain zuzen ere, gaurko egunez gertatu da, emakume batek, violentzia matxista pairatu duen emakume batek, bere etxea utzi behar izan du horrelako egun batean. Uste dute hor badagoela, violentziak badituela bi alde, alde batetik alde simbolikoa edo apur bat komunikazio esparruan jokatzen den bataila hori, eta gero beste alde batetik badago violentzia materiala. Eta violentzia materiala ez da gelditu eta ez da geldituko urte luze hauetan, gaina krisi ekonomiko batean sartuko gara eta pairatuko dutenak batez ere emakumeak izango dira, izango zarete. Eta gaur argi eta garbi ikusi da etxe kaleratze horretan nola emakumeak diren violentzia hori gehien pairatzen edo sufritzen dutenak. Gaurko kasua oso esanguratsua, ez? Izar? Bai, nik irakurri dudanean behintzat berria, bakarrik zatitxo horretan topatu ditut lau bortizkere ezberdin, lehenengoa dela ekonomikoa, psikologikoa, fisikoa, instituzionala eta bikaria. Ze bera gainera dino, alaben bitartez ez duela ordaindu elikagai pentsioa, gero tipoak egin dotzeana izan da, preskribidu egin dan ez dan pakto bat, bere momentuan, gainera, nik ez daki zergaitik hori jarraitzen du esaten dena en bigor,
eurak banatu egin badira. Porque bai egia da, gero dagoela el gananciales y la separación de bienes eta bar, baina ematen du, eurak banatu egiten dira, bera daiko sententzia bat, non gizonak kondentatuta izaten da tratu txarren gaitik, baina ez da inoiz sartzen prisioan, baina la ere posible deko, martxan jartzea mekanismo bat non idatzi, eskonduta egozan momentuan sinatitako paper bat, emakumea kanporatzeko. Orduan, hor topatzen ari gara, nola gero, gero eta gehiago esaten dabe, bai, gaude violentziaren kontra, emakumearekiko babesak eman behar ditugu, baina ikusten dugu nola instituzioetatik, esatea Mikelek adibidez, azken finean, bota indabela emakumea, baina ezken gainera mehatxatu dute nola berak ez bada bere kabuz joaten, ez dotziela emongo beste etxe bizitza bat edo non egotea. Zelan da posible instituzioek esatea, zu pairatuko dozu eta gainera gu berbimiktatu. Gaur oso egun txarra daukot egia da, oso egun zaila da emakumeontzako, ze ikusten ari gara, zelan gauzak ez dira aldatzen, zelan gauzak eta bortizkeriak gero eta bortizkeriagoak dira gure kontra, krisia zelan pairatzen ari dugun, zelan pairatuko dugun eta zelan, ez dakit zelan, askotan nik ez dakit, ez dutzu zuri galdetuko, baina hainbat lagunei edo galdetuko otzut, izatea emakumea mundu honetan gure kontra dagoela jakinda oso gorra da. Eta badauz egun batzuk, eta hau, edo martxoak 8an, edo adibidez lesbofio berearen eguna, dira justo emakumeen kontrakoak direnak oso gogorrak dira, aurrera eroateko eta burua altzatzeko. Ikusten dugu nola bakarrik kasu hau komendatzen zen hainbat motatako indarkeriak batu diren, kasu bakar batean. Eta honek prisma irekitzera behartzen gaitu, zenbat indarkeria mota dauden jakiteko eta esan den zenuen, instituzioen aldetik dagoen erantzukizuna, Beatriz Artolazabalik, berdintasun sailburuak aurreko egunean zioen, Euskal Gizarteak geroz eta sentsibilizatuta omen dagoela indarkeria mota hauen aurrean, baina ikusten dugu, egoerak ez duela hobera egiten, nola uztartu daiteke bi gauza hauek, sentsibilizatuta gaude, baina egoerak ez du aldatzen, zer ari da utz egiten? Nik uste badola kontsentsu sozial batzuk fikziozkoak direnak gizarte honetan. Adibidez, dena gara feministak, dena gara ekologistak, dena gaude horrelako mantra ideologiko totemen alde, baina gero horratzean ez dago politika publiko dezisiborik, horratzen ez dago errekurtsorik, aurrenatzen ez dago horrelako zehaztapen edo sakontasunik. Eta lehen aipatu dudan horretara noa, arlo materialean adibidez, entzun dugu emakumeen inguruko neurririk pentsio erreforman? Entzun dugu alarguntasun pentsioak igo behar direla adibidez? Ez dugu ezer entzun. Entzun dugu adibidez, lan erreforma tramitatzen ari den honetan soldata arrakala gutxitu behar dela? Ez dugu ezer entzun, edo etxe bizitzaren ezkutu sozial horretan entzun dugu bereziki babestu behar direla gaur bezalako kasuak, ez dugu entzun orduan. Ez du balio diskurtso bat egitea, plastikozko diskurtso bat egitea, eta horren atzean ez izatea alternatibarik. Eta uste dut, zuk esan duzun bezala, prisma guztia zabaldu behar dela benetan ikusteko zer den violentzia eta zer ez den violentzia. Violentzia ez da bakarrik violentzia diskurtsibo edo simbolikoa, violentzia da benetan egunerokotasunean emakumeek beraien gorputzetan pairatzen dutena. Uste dut hori jarri behar dela benetan mahai gainean. Mikelek dinoarekin batera, gertatzen dena da gu geuk emakumeok askotan ez dakigula bortizkeri ezberdinak identifikatzen, hori alde batetik. Zergaitik, gizarteak misoginiaren bitartez, egin gaituena da gu geure buruak gorrotatzea, baina eurak be gizarteak gorrotatzen gaitu. Zer gertatzen da honek, ingu normalizatu egin ditugula hainbat violentzia. Eta violentzia horiek ez daude begibistan. Zer gertatzen da, oso txarto ikusita dagoela eta gero eta gehiago, zu emakume bati kolpe bat emotea eta berak zauri bat izatea, kolpe bat, eta hori begibistan dago, hori ondo denuntziatu alda, hori esan alda behitu amendeko zu, radiografiaren bitartez, informe bat. Zer gertatzen da, violentzia ez dela gelditzen bakarrik kolpe horretan.
Kolpe horretara, heldu aurretik, egon dira mehatzuak, egon dira humilazioak, egon dira esatea ez dozula zertarako balio, hainbat eta hainbat irain, eta hori dago lurperatuta eta oso zaila egiten da. Irakurtzen dugu adibidez, hainbat eta hainbat nerabezaro normaltzat hartzen dutela adibidez, bikote harreman batean botatzea irain bat, edota bultzatzea, eta gero bezkatuten bautzu barkamena, ez dago inolako arazorik. Barkatu. Hori da genero violentzia. Berak poterea eragiten ari dau zugan, baina ez dugu ikusten. Horrez gain, ikusten badugu, zelan jarraitzen dugu, hainbat edabideetan, inkluso erromantizatzen askotan, bikotea, amodio romantikoa zelan, eta emakumean jana egiten dugu hori, eta horrek egiten dugu normalizazio absoluto bat. Genero indarkearen inguruan, non oso zaila egiten zaigu batez ere, simbolikoa dan violentzia aztertzen eta ikertzen eta hausnartzen, eta bebai psikologikoa askotan, baina ekonomikoa. Zuri esatea adibidez zure bikotea gelditzeko, umea izan dozu adibidez, eta jaunaldi erdia zuk egingo dozu, hori da violentzia ekonomikoa. Zuri ez dotzu usten garatzen. Orduan, atara behar duguna da normalizazio batetik. Hori esaten dozu, ez que dana da matxismoa. Ez, dana zan matxismoa. Gertatzen dana da gaur egun seinalatu egiten dela. Eta hainbat gizonei hori mintzen jake, auskura ematen dutzie, zergaitik. Ze eurak ikusten da, eurak egiten da behela. Bere bikoteekaz. Baina ez duten nahi euren privilegioetatik jeizti. Orduan, urte behar da normalizazioetik. Eta batez ere, hitz bakunak utzak diren hoietatik, porque ez da bezertarako balio, ez badituzu kontziliazio politikak jartzen, edo korresponsabilitateko politikak ondo esartzen, edo hainbat arlotan, emakumea izan da jakinda eta pobrezia gure aurpegia daukala, horren kontra benetan borrokatzea. Indarkeriaren normalizazioa aipatu duzu, uste dute nahiko gakoa dela gai honetan, baita ere jakiten, identifikatzen, eta hain zuzen emakundek aurten jarri duen kanpainaren fokua adineko emakumeengan, eta Izaskun Landai da emakundeko zuzendaria, eta berak azaltzen duenez, adineko emakumeek zailtasunak omen dituzte historikoki, izan duten ziketagatik edo dena delakoa, identifikatzeko indarkeria mota hauek entzungo dugu. Ezkutuan dagoen indarkeria mota bat alako ikusezina eta indarkeria honek berezitasun batzuk dituelako. Kontuan izan behar da, adineko emakume hauek autonomia ekonomikorik ez dutela kasu gehienetan, bizi ziren garaian baimena eskatu behar zitela euren senarrei lan egiteko, atzerrira bidaiatzeko edo kontu korronte bat zabaltzeko, genero indarkeria euren garaian gizarteak ez zuen onartzen, arazo pribatu bat bezala kudeatzen zen, eta emakume hauek ia gehienak inguruko pertsonak zaintzera dedikatu dute euren bizitza. Egia da, adineko emakumeak askotarikoak direla eta guztiak profil berekoak ez direla, baina adinarekin lotutako zaurgarritasun bereziaz hitz egin dezakegula uste dugu. Eta azkenengo urteetan gai honetan jarri dugu fokoa eta kanpainaz gain jabetuz programa, formakuntza programan ikastaro berezi bat ere sortu dugu adineko emakumekin interbentzioa egiteko eta profesionali gomendioak emanez eta ikerketa bat ere ezagutzara eman dugu emakumeekin interbentzioa edo lan egiteko estrategia klabe batzuk kontuan izateko. Ez beti euren alduntzea eta erreparazioa erdigunean jarriz. Hortxe, Izaskun Landaidaren hitzak, azaltzen emakume heldu asko ez direla kontziente indarkeria jasaten ari direla. Deitzen jake isildutako belaunaldia. Egia da, paradigma aldaketa bat egon dela, bai gure belaunaldian eurearekin konparatzen badugu, baina gu, pentsatzen dut, gaudela momentu baten klabea dana eta gauzak asko sarinago nahi ditugula aldatzea. Ze ikusten hori gara, adibidez, Euskal Herrian 2003-tik izan ditugu 108 emakume erail, bakarrik Euskal Herrian.
Orduan, ze gertatzen ari da gu jarraitzeko egunero, emakumeak ikusten edo eraildak edo bortzatutak edo bortizkera pairatzen da benan ikusten, baina ala ere ez da ezer aldatzen. Orduan, niri landaidak esaten duenarez gain, badauz beste, guk dinogu, hemen jaio garenok, gure paperekin, gure hainbat eskubideekin eta privilegioekin. Askotan ez dakigu zeintzuk diren gure eskubideak, ze gertatzen da adibidez, aniztasun funtzionala daukaten emakumeokin, non euren eskubideak urratuta ikusten dira, ze askotan bere agresoreak dira bere tutela daukatenak, adibidez. Zelan, ezin dute salatu, adibidez, hori alde batetik. Edo emakume migranteak askok internak izatera behartzen ikusten dabela euren buruak eta gainera pairatu behar dutela akoso sexuala eta ez dakiten oruntzuan nora mugitu. Guri hemengo pertsona ikusi dugu adibidez kaleratze honetan. Jaiota hemen, suposatzen da bere eskubidea jakin dakiela, baina bere gizonak ez bere momentuan esan zion behitu sinatu gidazu hau eta berak egin zuen, amodio guztiarekin, porque emakumeok egiten dugu gauzak amodioen bitartez eta gertatzen dena, amodio hori bortitza dela. Ez da amodio, eta zaindu egiten dugu amodioagaitik, eta zainketa hori bortitza da bebai. Orduan, gertatzen dena da, esaten dutzuela zeo zer sinatzea, eta bera jakinda, edo behar bada ez, bere eskubideak, ze gertatzen da bere eskubideak ezagutzen ez dituzten hainbat emakumeekin? Badaudela, askoz, sistemak, jodido egiten dozku guztioi, baina emakumeak eta hor margenetan dauzen emakumeak, alde batera utzi, ez dira existitzen, ez daukat inolako eskubiderik, orduan, eta da normalizazioa, da hitza momenturo, normalizazioa. Normalizazioa zenolako ezikuntza violentoa daukagun guztiok, gizonak emakumeak baino gehiago, baina violentoa. Dana da violentzia, eta ikusten duzu violentzia edo non. Jokuetan, harremanetan, bikote harremanetan, eta dana. Eta normalizazio absolutuarekin. Lehen komentatzen genuena, dena dagoela erlazionatuta eta horregatik ere politikak egon behar dutela erlazionatuta, ez bakarrik emakumeen lege bat egitea edo hau da, hartzen diren erabaki guztietan genero perspektiba hori txertatuta egon behar duela ala beharrez, eta komentatzen ari garena, iceberg famatu hori, indarkeriaren iceberg famatu hori hasten dela hitzetatik eta amaitzen dela erailketan azken finean, eta horren gaineko kontzientzia hartu behar dela, baina eren guztietan. Nik uste dut badaudela, nolabait, aldarri batzuk sistemak edo instituzioek asumitu ditzaketenak, asumitu dezakete azararen 25ean puntu more bat jartzea, asumitu dezakete martxoaren 8ean adierazpen bat egitea, dira asumibilak eta gainera errentagarritasun politiko bat ematen dute gaur egun. Ondo ikusita daude, zorionez feminismoak egin duen lanarengatik. Baina daude beste aldarri batzuk, beste elementu batzuk, sistema honek asumitu ezin ditzakeenak. Eta horregatik ez dute jartzen mai gainean. Zergatik ez da hitz egiten familiaz, nukleo struktural bezala kontzeptualizatuta. Zergatik ez da hitz egiten horretaz? Hain zuzen ere sistema ekonomiko hau oinarritzen delako emakumeak etxean egotearekin. Edo zergatik ez da hitz egiten emakumeek gutxiago korratzen dutela. Hain zuzen ere lan merkatu horrela dagoelako antolatuta. Orduan, badaude aldarri batzuk, badaude nolabait horrelako eskari batzuk edo elementu batzuk klabeak direnak sistema honen funtzionamendurako. Eta, klaro, instituzioek bere gain hartzen badituzte aldarri horiek edo benetan politika publikoa garatzen badituzte horiek aldatuko dena da sistema, ez dira aldatuko elementu soil batzuk. Orduan, klaro, kontuan hartu behar du horrelako bataila bat emateko orduan, mugimendu feministak oso ondo esaten duen bezala, dena aldatu behar dela, edo partxea jarrita, denak berdin jarraituko dela, edo beste adibide tonto bat eta bukatzen dute. Zaintza sistemarekin adibidez, zergatik ez da hitz egiten bere horretan zaintza sistemaren unibertsaltasunaz eta zaintza sistemaren izaeraz. Bain zuzen ere emakumeak direlako, geroz eta zarkituagoa dagoen gizarte bat zaintzen dutenak. Eta hori horrelaz bada, dena da pikutera. Eta sostengoa egiten dugunak. Zuke dinosunarekin batera, zela heltzen da Azaroako 25 edo Martxoak 8 eta egiten dabe egin aldaben hori, gehiago egin lukete, baina beste kontu bat hori.
adibidez, zenolako hizkuntza erabiltzen da bien. Porque deitzea, adibidez, gertatzen danari eta bere erroa oso sakonduta dagoela sistema eta sistema bera emakumeen kontra borrokatzen duela, esatea hori lakra bat dala, eta jartzea hitz hori niretzako da, hau ez da lakra bat. Lakra bat da, adibidez, terrorismoa. Baina ez da sistema guzti bat. Hau izango litzateke, como esatea, rasismoari lakra bat dala, ez. Hau da, zeozer sistematikoki. Non goitik bera, berton gauzen pertsonak eta potererik ez daukagunak, gaude margenetan. Batzuk, noski baietz, beste batzuk baino askoz gehiago, baina ez da lakra bat. Orduan, hau adibidez, politikariek asko erabiltzen dabe hitz hau. Ez barkatu, lehenengo, ez dakizuen nondik nora datorren eskema guztia. Porque ez dozuen nahi erroetara joan. Hori da historia. Ze erroetara joatea izango litzateke sistema guztia bertan bera ustea. Eta zuei interesaten jatzue sistema hori mantentzea. Zergaitik kapitalaren aldekoak zariela eta ez bizitzen aldekoak. Eta hori gertzen da, eta egunero, jan egiten dugu, papie moduan, bai gu emakumeak askoz gehiago, baina, gero, be mailan dauzen gizonek be bai, be mailan dauzen beste hainbat emakume, dauz hor, hor gaude. Indarkeria mota guztia hauei aurre egiteko oinarrietara joan behar da, ez? Genero rolak, botere harremanak, hori esek berrikusi, eta heltzeko institutuko ikasleek bideoklip bat egin duten, rolak aldatuz, ikusi dezagun. Yo, y es Montserrat, baby. 25 copias vendidas, 5 views en YouTube, 2 suscriptores. Are you ready? Tu seràs meu, ho tens ben clar. Del meu costat no escaparàs. Tu seràs meu, ho tens ben clar. Del meu costat no escaparàs. Vull una estona més. Sempre, sempre, sempre vull més. Per més que vulguis resistir, encara que ho intentes no podràs fugir. Tu dius que no, jo sé que sí. Dius que no vols, vindràs a mi. Tu dius que no, jo sé que sí. Dius que no vols, vindràs a mi. Ei gatet, me n'ets el piculet, em posa calenta el teu moviment. Així, balla per a mi, aquesta nit estaràs al meu llit. Vull ben ferm, eixe soldadet, puja al meu cotxe o passarem bé. Jo sóc l'edat Mateix i tu el meu pardalet. Tu eres la Mateix i jo el teu pardalet. Tu seràs meu, ho tens ben clar, del meu costat no és... Un moment, alguna cosa no et quadra, veritat? Doncs així és com em sentim nosaltres amb les lletres masclistes. La música és el llenguatge universal de la humanitat. La música és cultura. Identitat. És la banda sonora de la nostra vida. I no la volem masclista. Hortxe, beraz, bideoklipa, barregiteko tartea ere hartu dugu gaurko egunean, beraz, eta, argi ikusten da, ez? Rolak irauliz, zenolako, Bai, nik adibidez formakuntzak ematen ditudanean eta jartzen ditudanean iragarkiak batez ere, porque bai egia da musikan oso argi ikusi daikela, baina, klaro, gero beti doiez erregetonerat, baina ez bada bakarrik erregetona, ez que hartu aldozu rock and rolla eta edozein musika genero, esan aldotzu, alako gauzak nire izango zara, hile ingo zaitu, temango toda, aunque me cueste la vida, alako gauzak, baina egia da, iragarkietan oso argi ikusten dela, nik esaten dutzi eta didez ikaslei, behitu, zuek imaginau, argazki hau, neska erdibiluzik, gizon bat egongo lekela, postura berdinean, zer irudituko litzaizueke? Oso txartu ikusiko za, digo, baina, zergaitik, neskak egin behar badugu, gizonok bebai, zergaitik, gizonek bebai egin alda, ez que izango litzateke oso ridikuloa, digo, hordeko zuek klabea. Ridikuloa ikusten badozu edala argazki bat, edo oso sexuala dala zeo zer saltzeko, adibidez, bokadillo bat, hori sexismoa da.
Claro, eta hori ja jartzen dutxasunean, eta bi kontrako argazkiak erakusten dutxasunean, porque, claro, kosifikazioa emakumeo gehienak bai egiten, identifikatu aldogula. Baina gero dago beste debatea, ze gertatzen da emakume bat autokosifikatu egiten danean. Orduan hor dauz batzuk esaten, no, bueno, bere kauz egiten bada, no, egiten dutza orduan jokua. Dago ez da bai da, baina behintzat jakitea, beste begirada batekin ikustea. A ber, hau matxismoa, orduan, oso ondo dago, adin horretako honek niri ematen doztepi bat itxaropena, porque batzutan noa eskola batzuetara eta wow, ez dakit ze gertatuko da gure semealaekin 20-25 urtegaz, uko egiten dutziel, uko egiten dutela genero indarkeria. Y los hombres es que también nos matan y nos violan. Nik uste negozio galtzen nahi dela eta hasiko naizela emakume horiek eroaten eurek hitzaldiak emoteko, aberse gertatzen da. Nik ondino ez da topatu, nik esaten dut aurkeztu idazu mesedez emakume horiek. Bortzatzen da bienak edo jo egiten da bienak, eta ez daukate, mamirik ezin dabe, nondik atarako dituzu? Ez da berdina, eta zergaitia ez da berdina, eta konsekuentzia ez da berdina, eta... Baina, bueno, itxaropena ematen dago behintzate entzutea alakoak. Hemen utziko dugu gorko solasaldia, denbora galdu dugu, bueno, galdu beste, denbora gabe, hori da, denbora gabe gelditu gara, hori esan nahi nuen, Izar Castillo eta Mikel Alvarez, eskerrik asko beste gurean izatagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Carolina Suárez lankidaren eskutik, ondo izan. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean €19 bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabeterako. Eta bezero bazara, prezio ezin hobeak smartphonetan, eta giga mugagabeako pari 3 hilabetez. Black Friday Euskaltelen, egunero, azaroaren 30 arte.